Ai, ama, zuek badakizu egunean zenbat kilometro egiten ditudan sukaldean ara eta ona. Baina, enaiz kexatzen, oso ona da. Gaur kilometro batzuk egingo ditugu sukaldean, eta ez ditugu debalde egingo, sede batekin egingo ditugu. Ibili eta ibili, urrutira iritsi. Ai, ama, azkar eta ondo, usoak egan. Ja. Bueno, ibiltzen, kilometroak egiten, urrutire iristen da, Haupa, Jon. Haupa. Eta haupa, Xeber, ongi etorri bikote. Zer moduz? Ondo. Bueno, zuen mantalak arki izaten bezala, mantala aurrekoan, ibilian, buelta, ez da? Hoixe, lan. Berrio Lazkaoa etorri da, ez da, kilometroak. Bai. 77 lehenengo edizioa Lazkao eta Baseini arten, eta orain, 50 edizio tanto gero, berriro Lazkaora. Berrio guetan, zu gaina bi irakasle, bertako ikastolakoak, bueno, hi zuzendari ere bai. Bai, bueno, ni irundarra berez, Irundarra berez, baina antxeago finkatuta, ez da? Bai. Txitxarek hor jamartxan eukiko dituzu, aste potentia dator, ez da? Bai, bihartik hasi da Lazkako festak, eta bertan presentzi desente izango du, kilometroakek, eta, bueno, egunez egun jungo geha, bertako jantokia, eta dat jo hor zenbait ekintza martxan jarri behar ditugunak, eta hortxe, makinaria martxan, ja. Bikain, bueno, gu jateko ere ongo ekan, ez da? Garrantzitsuak Euskaldun ospakizunetan, ez da? Bai. Jaia baldin badu jana hon berta. Bueno, eta zuek zugalden, zemuz moldatzen zate? Bueno. Nahiko itxuran. Moldatzen gara. Bueno, guantxe ikusiko. Bueno, elkarrekin ingo deuna da, ikusi zuen, hemen erromes maskorra azkaula, biratxokin barron, ingo deu barazkitxo batzu goxatu, bexamelakin, kurruskari, bueno, eta saltxa pare bare bai ingo ditugu, platera bukatzen goxatzeko, eta aldi berian, kilometra zitzen ingo deu, eta Lazkaon zetopatuko deun aste hauetan. Ados? Adi launak, saio eharra torreta. Bueno, launak eta bikote garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan bi irau egiteko garaian. Hemen dakaun bezala, betu normalen, erromes maskorran barrun hau etortzea. Ohituta gaude, jaten bakarrikan hau. Baina hemen korrala da hau oso goxua da. Eta ingo deuna da, atea, garbitu, eta korralakin saltxa prestatuko dugu. Barazkik goxatuko ditugu, barazkik alde batetik porrua, asenaiua, piperra eta batzu ja. Hoi ondo goxatuta dakaunean, koralak sartu, bertan ardozu jakin txikitu, eta gero ingo deuna da, bexamela bat, eta gehituko jau indeunoi bexamelai. Ingo deuna da, barruko medaioi hori prejitu, bertan jarri, bexamel goxo hori gainen jarri, eta labea sartuko dugu gainerretzea. Horri lagunduko jau gero, hemen kuruskari bat ingo dugu. Porrua fin-fina moztuko ditugu, irinetatik pasa, prejitu eta gainen jarriko jau. Eta gero, laguntzeko pare bat saltza ingo ditugu. Bat, siape, limoi eta oliokin asketatxo bat ingo dugu, eta beste alde presil olio bat ingo dugu baita ere, morteron, eta gero, ja plateraratzen deunean, bi saltxak botako xo gainetik goxo-goxo gartzeko. Ados? Lan pixka bat gau, ezta? Bueno, nik hau garbitzen jungo naiz, zatik behitu. Zan dizuten bezala, etortzen dia hola, eta gero hemen bai dakabe baitu. Garbitzeko leku pare bat bazka, orduan. Ingo deuna da, hau garbitu, txukun jarri, eta gero txikituko dugu barazki botatzeko. Bale, hau ni garbitzen jungo naiz, errazka mendakateta. Eta beste alde zuek adibidez, batek piperra, eta bestek asenaiua. Hau, garbitu, pepitak atea, asenaiua zuritu, eta alde zuen txikilena moztu, zatik ankero ez dugu birrinduko, ikio bexamela igaituko jo, esan duen bezala barruko koralakin batea, bale? Eta aldi berian, mingaina eman berdigu eta kontatu behar diguzue, bakiu kilometroak urrian diala, ez da? Baina aste honetan, ja martxan zaudete, Lazkaon, ez da? Bueno, kurtso hasieratikan lanen ari gara, bai, aurreko urteko ekainetik, ez da?
Eta, bueno, ekintza asko egiten, oraingo kilometroen eredua pixka desberdina da, ez da dena egun hortan egiten, baizik eta urtean zehar gauza asko egiten dira, eta, bueno, kurtso hasieratik buru belarri gaude, ez da, Xeber? Bai, kilometroa txikia izan genuen, hor festa importante bezala, herri guztie pixkat bildu gendun bertan, eta, bueno, sekulako arrakasta, eta geroztik ere beste zenbait ekintza egiten jungea, herriko eragile desberdinekin, lotuta, eta azkenen gure helburutako bat badalako nolabait ere komunitatea itea, eta hor herri guztia implikatu nahi genuke, eta momentuz, primera nahi dira entzuten. Energia berezia somatzen da herrian, ikastolan, notatzen da bat horrela kilometroak. Bai, berak esan duen bezala gainera hori, helburua pixkatere komunitate osoa batzea da, eta hori nabaritzen ari gara herrian zehar. Eta, bueno, bihar, ekitaldi oso garrantzitsu badakagu, bihar hainbeste lanen ondoren, kilometrotako abestia aurkeztuko dugu. Gauza garrantzitsua, ez da? Abestia gaina barroaino sartzean horietakoa, ez da? Bai, eta zindagizuet, aurtengoa benetan, sartuko zaizuela eta gustatuko zaizuela. Eta, aldegu aurreatu zein izango dian artistak abestia batea dutenak, edo... Bueno, zertxo bai aurreatu dezakegu. Museo tantotxo bat aldegu entzun, edo ezin da ezer entzun. Hori ez. Hori ez egin beharko dugu. Itxe marko uste bihar da eguna jasketita. Baina, bai, bueno, esan dezakegu musika sortzaia Xabi Zabal izan dela, Xaber Zabala. Vale. Eta letragilea... Eta letragilea Maia Agirre izan dugu, gure ikastolan lehendik ere bagenun ezaguna, eta, bueno, ilusio berezi indigu beak ere parte hartzea. Eta, bueno, esan nahi genuen kantu bat pixkat herrikoia izan zedila, eta festarako eta jaieako eta gonbite hori intzezala, eta nik uste asmatu deula. Bai. Eta hoxe, eta gero, gonbidatu berezi batzuk izango ditugu, baina hori ezin dugu horreatu. Bihar goizen kantu gira berezi bat ingo dugu Lazkaon. Vale, kantu gira nola izango da? Nondik noako izango da? Bira, kantu gira da, Lazkaon ja duela 10 urte hasitzen ekintza bada. Eta ostiralero, 11 kaldera, herriko eragile desberdinekin batera, ikasleak atatzen dira herriko plazara, eta helburua da euskal kantak ezagutaraztea, bai? Lehengoak eta oraingoak. Eta orduan, 10. urte hori aprobetxatuz, ingo dugu kantu gira berezi bat, eta abestia eta bideokliparen aurkezpena. Orduan, ekitaldi benetan berezia izango da, dena konbiatu azarte Lazkaora, eta hor txingo dugu ja dena kontatu, entzun, abestu, eta... Bihar ostirala izan da, beste herritan, seguro aski, lanea, junber deula eta ikastola eta bestia Lazkaola. Gu konbidape matingo izugu espreski da, seguro. Vale, ikastola guztietak bidaldu, hor bihar egun potente daula Lazkaon, da aldeula egun, ez da? Bueno, gu nahiko garbi genuken baita, azkenen abestia nahi genula, pixkat, gure komunitate horrek parte hartu zezala, abesti hortan, eta parte izan zedia talde hori ere, ez? Eta, bueno, bideoklipak grabatzen horri izan ginen plazako kalegira erraldoi batin genuen. Eta, bueno, horren emaitza ikusteko garaia izango da nola baita, eta nahiko garbi genuen baita ere, parte hartu duten horiek ere, ikusteako garaien ere izan martutela beraien toki, Orduan txitxarek martxan dazkazu, ez da? Bihar bai egun hona, iristeko gogokin, baina alde beren txitxarek martxan hortripetan, ez da? Gero baina esan beharra dago ere, abestian gonbidatuak izateaz gain ere, ikasleak, irakasleak, familiak, bizot komunitatea ere parte hartu izan dugu. Batzuk entzun dezu, kantua, batzuk parte hartu dugu, hori izan dezak. Batzuk parte hartu dugu, utzi digute hor txokotxo bat, eta gure ahotsak jarri ditugu... Kuriosoa, hor sekretismo hori mantendu nahi eta ezin hori ere, batzutan batez ere urmetan. Eta inkluso ikastolan lanean egon, eta nahi gabe ere, bestia besten egon, edo txistuka, eta esate ustu, ostras, hemen ezin dut abegin, kriston spoiler rehingo duela bestela. Bai. Bueno, eta aldi berian, esan dezuen bezala, Lazkaoko festa dia eta zozen berezia izango, ez da? Txupinazokin batea, guztia, kriston jarri joa, ibiliko horrerrian, ez da? Eskatu genuen txupina botatzeko horre hautaketa prozesu bat egoten da, Lazkaotarron arten, eta gure izena eman genuen bertan, eta babesa jaso du berrian, eta orduan txupina urten gu botako du baita ere. Eza ikastolak botako du, kilometruan... Hori da izenean. Hor asko eskertu behar dugu, Lazkaotarrei ere, aukera hori azkenan emateko, ez? Gure hautagaitza aurkeztu genuen,
Eta, bueno, azkenan jendak bozkatu du, ikastolak ingo du, eta azkenan guretzako urte oso berezia da. Orduan, biharko eguna borobiltzeko egia esan, izango da, perfecto. Goizean kantu jira berezia bestia, eta arratsaldean txupina. Zer gehiago eskatuko dugu? Ze ona. Lasai ibiltzea, behotu gabe. Pixka bai, baino pasa gabe. Hombre, gero pixka parranda ere ingo dugu. Hoi ba, pixkat. Bueno. Gero jantoki batera izaten dugu, eta bihar bertan ja martxan izango dugu. Orduan, afariak eta ematen ditugu festetan, eta bertako irakasle eta gurasok parte hartzen dute bertan bokadillok, hamburguesak eta olako gauzak emanez, ikastolako jantoki bertan. Eta hori ere bihar ja martxan izango dugu, jai guztietarako. Eta gainea, bueno, beti bakizu hemen sauztarrak eta jarrakin bezala hori jotarra, beti pike sanua sekau, laskao tarra behazan darrekin ebai, eta sanua, pike sanua. Eta hau, hasi guen da, 50 urte, laskao eta behazainen. Zertik anera mandezue laskao gara? Bueno... Zenek aukeratuik eta ez dek behazainen izan. Aditz, beste zuen berriroin bai laskao eta behazainen artian. Bueno, nik uste dute proposamena duela 2 urte iritsi zen ikastolen elkartetik, bai, nila, bai, jasoko bitarten. Bai, bota, hori bera organikoa eta... Bai, aurreko, duela 2 urte hori, artezkaritzara iritsi zen, bai, eta pixka bai ideia zen Lazkao eta Beasain artean egita eta, baina azkenean badakizu, jende asko behar da, indar asko behar da, eta bueno, erabaki zen Lazkaon bakarrik egitea, baina, bueno, Beasaingoak ekintza guztietan gobidatzen ditugu, gure parte dira ere. Elkarrekin zaudete ere aldi berian. Bai, eta ekintza guztietara ere nahi dugu beraik guregana etortzea, eta gurekin daude beti. Dudi gabe. Bekin, nik behasain godola, zegat eta horretik bai? natea zaite. Ondala ez asko, Eta familia behasain darra da, neria. Mira, horretik altu zuen. 2021 aduen genuen hor Lazkao Beasain da ordi zinarten izan zen kilometroak. Hori pandemia garaikoa pixkate berezi guntzan oso, baina baditugu, antezedente baditugu. Eta hau berezia izango ere bai, esaten duen bezala, azkenean 50 urte hurrena, hasi izan bertan kilometroak, eta berriro horri eustia gauza polita izan beharrik, ez da? Eta hundi ja aldi berian. Bai, horre bat azkenen. Ez, hainbeste, nik uste bertan hasi ziena kilometro hauekin martxan ez zutela, espero 50 edizio ospatuko zeitunik honek, eta dimensio hontan, ez? Bere bilakaerak izan ditu, baina indartsu da jai bada, eta egesan alde hortatik utzako, ore bat honi jarraipen eman alizatea. Eta egia esan, bueno, zuen 50 urte ez dazkazu, ez da, goen izan berritzen gorra, txaltzate baina 50 urte zeizan nua. Ez, baina balaude, irakasle zienak eta herriko batzuk bai, eta oso polita da ere, beraien ilusio hori ikustea, ezta? Eta azkenean beraiek hor egon zien eta horten ere egongo dira beste modu batean, orain gaudenak ari antolatzen eta hori bizitzen, baina nire oso polita da beraien aurpegi eta ilusio hori ikustea. Gainera bira, lekukoa Lazkaora etorri zenean, 50. Edizio hori berezia zenez ere, lekukoa ekarri zuen gure lankioi batek, bere seme, jo bat alakin, da oso berezia zen ere. Oso egun polita zen hori. Bueno, lagunak, hemen txebeitu, Garbi utzi dugu hau. Zan dizuten hau geho plantxatik pasa bezala ingo dugu, eta oinarrin jarriko dugu. Hau, botako dugu bertara, behin ondo goxatuta dakaunean, baina lehen da bizingo duguna erreportai bat ikuste jungo geha. Eta erreportaian guotan jarraituko dugu txikitzen hemen batzuia eta porrua, elkarrekin lau gauza jarri beritugu goxatzen. Eta justo jungo geha zerainea, ikusi zuen nahiko porru dakaula maiganean. Zuen zonaldeko olki harrakiteko ere porruona berrizatea, Bueno, oazen bertara, eta mindarte baserrian ekutiko izkue nola azten dituzten behaien zelaietan. Eguerdian, Joseba, ni Joki naiz, hemen gare, zerainen, Mendarte baserri ekologikon, eta bueno, gaur porrun ingurun itzengo dizuet. Porrue ekialde hurbilen hasi zan landatzen, eta hortik Mediterraneo etorri zan. Antzinako Erroma eta Egipton hasi ziren kontsumitzen, baina ordutik gaur arte produktu xume baino beharrezko bihurtu da. Hemengo porru hauek uztailen landauen itun, 100 inguru landauen itun uztailen, eta beste 30 bat inguru abuztun, eta ikusten dezuen bezala hilaratan landatzen die, eta, bueno, udan berokin pixka sufritzen baude, ureztapen pixka behar izaten due, bestela
belarra pixkat kenduz oso politek ateatzen die. Ikustezuen bezala danak neurri antzekoa daukienez, gu juten gea sail osoa ateratzen. Hau da, hasiko gineke hemendik ateatzen porru oso soik, hola ateako nuke pusketatxo luze bat, eta gero, lurre moztu, pixkat puntako kendu, eta kajan sartuko genduke etxea jaman, ondo garbitu eta plaza jamateko prestatzeko. Porruk zaintza erreza dauke, hasiera baten. Behin landatzen dezunen uda garaia izan da berok kaltein daike, ondorioz pixkat ureztapenan beharra gertau daike, segun eta nolako uda iten don, eta gero hainbartzaio belarra kendu, ez dezaion kompetentzik egin. Gero hortik aurrea porrun etxai nagusie da tximeleta bat, ar bat sartzen diona, eta porrue txikixamarra harrapatzen baldin bado, porrue galdu daikezu. Tximeleta horrei aurka aiteko metodo ezberdin geon daizke, bat izan daike tratamentu fitosanitariok ematea, beste bat izan daike babes sare bat jartzea tximeletak ez dezan arren zizadain eta arra sortu, eta beste aukera da errezau ez dein tximeleta asko ibili eta lehenengo izotza itxoin ar hori hil dezan. Porrun propietateetaz hitz egiten hasita, zuntz asko dauken produktua da eta sistema immunologiko ere lagundu egiten dio. Porrue azken finen gure sukaldaritzan beharrezkoa dan produktua da, bai indaikezu porru salda bat, porru patata batzuk, eozein puretan sartu, edo ja modu modernogo baten arrain edo araiekin salteatu batzutan jar. Porru dauken beste gauza esanguratsu da ematen do lorea. Udaberri aurrea dijo neinen, hasten da barruko kapa hau esan dezaun gogorra jartzen eta egiten do piston zurtoin luze bat eta puntan irtetzen da lorea. Dala borobile eta txuri-txurie. Eta, ikusten die leku batzutan apaingarri modune baltzen dituela. Eta, Joseba, ez dakit argi ditu dien porrun ingurun daizken zalantzak, guk hemen segiko dugu mendarte baserri ekologikon hau eta beste produktuanak ekoizten, eta, nahi dezune arte hemen nengo gara berriz. Hau Jokin eta gora ire porruak. Ze baratza txukuna, Gauza eharra, eta gila esaten bezala. Zizan gozan gure sukaldia porrui gabe, ezta? Porru saldaear bat, gero bitxixua zeharrak, gero holkit ja, zenba gauzantzako porrua bai erabili berdeuna. Bezarka da handi bat, eta gaina ikasi gure bai nundikan etorri zian, urrenare, ire saiango gaitu ikasteko. Gurian jarraitzeko, hemen, martxa emango jotin hemen barazkiei, bale? Eta barazki hau botako jau, oso ondo indezuela gaina txiki-txiki, batzu ja eta porrua, bale? Ditako batek bakoitzan nahi duen hartu, hau zuritu, hau nire lehendabiziko geruzak endu, eta beste txiki-txiki intzazue, bale? Bertan gaitzeko. Ningotena da bexamela iten jun, eta hemen, betu, dazkaula erromez maskorra hauek, zikin xamarrak, ingoitutena da ondo garbitu, lehortu, geho gainen jartzeko osagai guztik, bale? Ontzia bezala erabiliko ditugu. Hau honea, hemen da gananaxa, eta garbitzen jungo naiz, eta honei energia pixkat emango jotu. Lehen esan deu, guain dela 50 urte, lehen da biziko kilometroak bertan izan ziala, bakitzuek, ni bezala oso gaztia zeatela eta txinatela bertan, baina zehose kontatuko zizuen lehenokoak gaur. Lehenengo kilometroak gura pixka sortu zen, behasaingo guraso taldean bazen horre Josu Erguin edo izan zen pixkate ideia estatu batutatik ekarri zona, kafetik omentzan estatu batuta lanea, eta bertatzen olako antzeko zerbait jitu omentzan. Eta zuen indigenak behin hizkuntza mantentzeko? Baina, nola hartu zuen ideia hori? Nik uste zala zerbait benefikoa, edo olako idea batetik sortu zen, gure ikastolak beharko luke olako zerbait. Eta hola, guraso taldean bota omentzon proposamena, eta, hain dela gutxi, lankidoi bat gaipatzen ziten, nola bilera itan, eta esaten ziotela
burutik junda zeola, olako zerbait egemen, nola funtzionatuko zen. Baina, askotan Eta olako errali hau. gauzak, ez, hola sortzen dira, ez, eta ikusi besteik ez da, noaino iritsi dan. Gainera bera, kilometroko jai hori sortu zen, eta ondoren etorri zien, ikastuen elkarta ditun beste jaiak, ez da, Ibilaldiar, Euskaraz, Herri Urrats, Nafarroainez, kilometroa lehena izan zen. Lehena bizi kilometroak izan zen, gero etorri zen gainuntzeko... Hori da, lehenengo kilometroak egin zen, Eta baldak izu egun hartan segon zan, ez dakit, aldaketa asko izango zian 50 urte hauetan, ez dakit, baina kontzertuak eta janaria seguru egongo zala, ez da? Baude irudi batzuk, esan oso politek, horre Lazkao txiki, bertxotan kamioi baten gainetik, eta Mikel Laboare bai, hola kamioi baten gainean holtza improvisatu baten kontzertu txoat ematen, harri jasotzaileak, holako zenbait gauza izan ziren. Baina nabarmenen akaso, lehen hau dirua biltzeko modua beste bat izaten etzan kontsumotik edo tiratzen, baizik eta bilatzen ziren babesleak, eta babesle horiek nolabait ere korrikalari edo ibilbidea ingo zon ura babesten zuten. Orduan, egin behar zuten albezain beste bira edo hainbezain beste kilometro eta kilometro bakoitzagatik bere babesleak. Kilometroak da bezala? Kilometro ero norbaitek hartzezula, zerbait eta... Hori da. Bale. Eta hori guztiz aldatu da, ez da? Bai, erabat. Gainera, duela 10 urte gutxi gora bera, intzen pixkat hausnarketa bat, kilometro jaia nolakoa egin zen, porque denek ezagutzen dugu kilometro makro jai izugarri hori, ez da? Ibilaldi luze bat, kontzertu pila bat, txosna pila bat, baina eta pixkat helburua guztiz betetzen ez zela ikusita, olako hausnarketa bat egin zen, eta orduan azkeneko urtetan, pixkat ere diseinu aldatu da, orain, oso garrantzitsua da urtean zehar egiten diren ekimen guztiak, azkenan urtean zehar ekimen edo ekintza pila bat egiten ditugu, arropa salmenta ere martxan dakagu, eta ekintza asko egiten dira, bai? Horren urtean zehar kilometroak presentzia asko dauka. Horrela azkeneko egunerako ez dakazu dena utzi beharrik, bai? Azkeneko eguna, potentea da, kontzertuak, txosnak, hainbat gune egingo ditugu, baina ez da lehen ezagutzen dugu makro jai. Pixkat. Ni beti kontatzea, ni nire lehen da biziko belarritako ere kilometrotan jarri nilan. Bai? Gaur egun farmazia nin bihar da, Gaur egun, Aurten ez dugu jarriko belarriak, belarritako akiteko. Nik Nafarro oinezen, Mitikoa izate, horren, jartzizizkien postu guztietan, dantzion baten pistola egin, da taka dena. Belarritako horroa. Jo infektatuta ezin bertagoen, ez da? Bai, aurten hori, pixat, egunari, forma ematen ari gara, oraindik ez dugu dena guztiz zehaztuta, baina, azken finean, Lazkao herrian egongo dira hainbat gune, 3 gune, segurazki, eta tartean, azpigune batzuk, eta bertan, beti holtza bat egongo da kontzertuak emateko, beti ere, zuk esan dut bezala, ez da, gastronomiako zarbet egongo da, ordan, txosnak, bai jana bai edari emateko, taloak, pintxo desberdinak eta bar, eta bera, gunan zer ere, kale animazioak. Hendikan pixka gelditzea, zeatik gana urrian lau ian da, ez da? Urriak lau. Baina bakigua dibese kontzertu dengo dian, zin topatuko ditugun betan, batzuk lotzeko daude Hortan gaude, bakarren bat da bitxita, baina aurreatzeko modu handik... Ez dugu hankasartuko, hori, bakio egongo gare bai kilometroaken ez dakit, sare sozialetan, ondiko txintxikatuko dituzu gauza badanak. Instagramen kontua dakagu, kilometroak, eta Lazkok ikastolako kontua ere, eta gero web horria. Kilometroak ere bere web horria dauka, orduan hori ere bertan informazio guzti hori egin ala, joango da poliki. Horrein esan betzela hori, bi hartik aurrera ekimen desente ditugu, orduan kilometro eguna antolatzen juten gara poliki, eta aurreago zehazten joango gara ze ikusiko dugun egun. Zenbat bolondrez da, langile izan behar, baina ez dira dana bolondreza dira, ez da, zenbat bolondrez da zaudete hor kilometroak aurrera emateko lanian, buru urten zehar, 50 eta 100 bueltan, gutxi gora bera. Azkenen, batzuk errepikatzen dira, ez? Baina txanda desberdinak ikan dituztenak, batzordetan antolatzen dienak, gutxi gora bera, hor gabiltz. Eta puntualki launtzen dutenak urten zehar, gehiago dira, Baina, pixka, sabaia jotzen dugu, kilometroak egunen bertan,
1.400-etik gora. 1.400 gora, egun bertan, ez da? Egunean bertan. Bueno, egunean eta aurreko aste hortan, egin berdien lan eta... Zetin, klaus, hori kudeatzeare lan eharradek, ez da, Bai. Bueno, Xeber koordinatzailea da, kilometroko jaiko koordinatzailea, eta gero koordinatzaileen azpian batzorde asko daude. Bai, gastronomia batzordea, arropa batzordea, ekonomia, bueno, batzorde asko, bai. Eta horrek ere asko laguntzen du. Egia esan ekipo ona... Bai. Bai, eta asko laguntzen du baita azkenen urten zehar antolatzen dituen gauza guzti horietan, gu ere entrenatzen goatzela pixkanaka, ez? Eta bertan, egunean bertan izan partez, zerotik gabitzea, ez? Aurretik, lehen aipatu duen kilometroa txikia, edo adibidez, hoen dela ez asko korrikako bazkari bat ere izan genuen, festetan ere izango ditugu hainbat ekintza, eta orduan ja pixka bat entrenatzen goaz, ez? Pixkanaka talde da. Eta zuen lehendabiziko urratza o lehendabiziko aldiz olako gauzaten eskua botatzen hasi zinatena, noiz izan zen? O potente guantxe sartu zate honetan guantxe? Tokatu dalako hor Lazkao bertan? Bazakit zer esan, no? Ni 2003 izan zen Lazkaon kilometroak, eta 2003 bai, ni DBH lauko ikasle nintzen, eta ikasle bezala tokatu ditzaigun, ez? Egunen bertan patatak saltzen edo olako postutxo baten, azkenen adin txikiko izan da, ezin ez da ere gehiegi sartu, ez? Baina bai eskua botatzen haitu ginela, eta egun hortan sekulako euritea botatzen, eta dana lokatzez beteta geldeitu zen, da hurrengo egunen akordatzen nola irakasleekin jun ginen, erropa zarra jantzi, basura poltsak hartu, eta garbiketa lanak egitea. Aurten espero dugu guraldia. Aurten ez olakoen beharko. Olako egunetan, bai Nafarro, Oñez, bai Senperen, o kilometrotan, ze garrantzitsua izaten giro laguntzia, ez da? Giro laguntzen azkenian, jende gehiago moitzea, eta ordin behar dena da dirua bildu, eta jende gehiago biltzeanen, diru gehiago biltzea, ez da? Bai, azken fien, mira, euria ez badu egiten, kupozik. Azkenan euria da pixkat ere, hori oztopatzen duna, baina, bintzat, konformatuko gara euriari. Bero pixatiten gaur jendeak ondo dateko ere ondo tortzea. Ondo, ez kexatuko. Eta giroa... Krema pixate eman da, udazkena hola sasoi polita hor, ez da? Eta kintza guztak ere gainera kalean dira, orduan, eguraldion batek dena laguntzizu. Bueno, eta Lazkaoko ikastolak, zenbak ikasle daude bertan? Lazkao ikastola, kuriosoa da, Lazkaon bakarrik ikastola daolako. Ez dago beste eskolarik. Orduan, Lazkaotar guztiak, hori da. Lazkaotar guztiak bertara juten dira. Eta gaur egun, 1200 ikasle inguru ditugu. Eta 700 familia, 800 familia. Orduan, ikastola potentea gara, bai. 0 urtetik, 18 urterako eskaintea dakagu, orduan, bazkenean, jaiotzen dienetik, batxi bi arte, aukera dakate ikastoan egoteko, orduan, ikastoan handia dakago. Bai, emezortu urte arte, bukatu DBH eta jarraitzen dute bi urte gehioan, Hori da, batxi bat eta batxi bere badakagu. Urten hori ez zula ez da existitzen, urten hori ikastola zela DBH arte. Ez, batxiergoa ere bai. Ikastola guztiek ez dakate, baina gehiagon batek badaka, bai. Kukuk nola zauztarra garen egoz ez da hona pentsatzen dut ez dula existitzen. Ja, Portaldeko jende hau, Baina badago, bai. Eta gure ikastolan Lazkaotarraz gain, inguruko herritatik ere jende desente etortzen zaigu azkeneko urtetan, bai Olaberri, Zerain, Beasain, etortzen zaigu beste herritatik ere gerturatzen da. Bai, ingurukoek azkenan egual LH6 arte dakate, orduan gero DBH eta batxi nahi bali maute, bukere eskainto izabaltzen dugu eta etortzen dienak ongi etorriak. Bueno, hemen itzein da itzen, da bagoaz aurra, Bexamela baitu, zeitxura dakan ja, hau, zu batxuan lako deu eta noizbenka bueltatxo bat emango jau, eta gehiagin lehortzen bada, ez ne pixa gehiago botako jau. Eta hemen ningo deuna da, barazkik, goxatzen jungo 5 minutu hauetan, gero botako jau hemen barruko korala, elkartuko deu, eta elkartzen deunian, jau garbila dakaula, ingo deuna da hemen jarri. Hau plantxan pasata, bexamela, eta gainerretzea sartuko dugu, bale? Ia horratu dugu prejitu, eta bizaltxak kudeatu. Eta bitartean jungo gea, ostatu batea. Zehazki jungo gea, iurreko ostatura, eta ikusiko zuen bertan txibilakin zen nolako brotxeta prestatu dugu. Guazen bertara. Kaixo, Joseba Maider naiz, eta hemen gare Iurreko estatuan, Olaberriko auzo baten, eta hemen aurkezten dizugu gaur nire taberna.
Oain dela 2 urte hartu gendun ostatua, nire anai eta nire mutilekin iten deu lan, eta beste neska bat daukeu konfiantzakoa baita, gukin hasi zala hasieratio. Eta, bueno, Jurreko ostatua dau Olaberriko auzo baten, Jurre izena dona, auzo oso txikia da eta familiarra. Hemen oain dela urte asko ekonomato bat egon zan, eta, bueno, dana bota zuen, eta oain dela 4 urte intzan taberna. Garantzitsuna da, guretzako etxeko jana jartzea. Hemengo baserrikin iten deu lan, kilometro zeroko barazkiak, arraia, aragia nire kuñatak ematen digu, ordiziko arategia dauke, eta azkenen bere produktuak erabiltzen ditugu hemen gehien bat. Guretzako garantzitsuna da, jendea etxen bezala sentitzea hemen, eta etxeko jana ematea. Gero baita gure tortilla oso ezaguna da, jende asko tortzea beren bila, eta gero etxeko kroketak, brauak baita ez dauzkeu kongelautak, patata egozi eta bertan itzen deu. Baita katxopok asko atatzen die. Hemengo bezeroa danetio, langilek, jende gaztea, jende heldua, azkenen jendea hemen familiekin etortzen da, umekin, kuadrillak eta baita ospakizunak egiten ditugu urte betetze, eta jende askok alokatu bezala egiten do behaientzako bakarrik eukitzeko taberna. Orain, sukaldea pasako gea eta daunkeun plater berezia azalduko dugu. Gaur ingo deu, brotxeta bat, txipiroiena eta otarrainska amaten dona. Azebukareatan asko ateatzea plater hau eta bezerok asko eskatzen due. Lehenengo patata egozten hasiko gea, ordu erdielola tardatzen du eta gero azalak entzen diogu. Patata jartzen deu brotxetan azpin, pimentoiakin eta hola, eta juten da akompainamentu bezala brotxetana. Jenderi asko gustatzen zaio plater hau, zeren errez jaten da eta azkenen arai freskokin oso goxoa gehitzen da. Azalak entzen diogu, eta gero jartzen deu txipiroia garbitzen, baita tripak entzen dizkiogu, eta gero brotxetan jartzen deu bi gauzak, montauta. Gero brotxeta montauta daukeunen, iten deuna da plantxan 3-4 minutu alde bakoitzetio. Plantxan daukeunen, botatzen diogu olioa atxurikin iten deuna eta perejilekin. Brotxeta eta patata plantxan daukeunen, gatza arrunta botatzen diogu eta gero bukatzen danen, platera enplatatzen deunen, gatz lodia erabiltzen dugu. Ematen dio beste toke bat, eta inda daukeunen, enplata egiten dugu. Guztia iteko behar dugu, 45-50 minutu araberan, patatan tamainun arabera izango da denbora. Bueno, Joseba, hemen dauke gure platera, brotxeta txipiroiena eta otarrainskana, eta nahi dezunean konbidatuta zare probatzea. Hemen gare, Olaberriko auzo baten, Jurre izena dona, eta gure taberna Jurreko ostatua da. Mila esker eta gur bero bat. Hau, Pamaider eta gora brotxeta hori, Ja, ordu hauetan gainea, katxiz lamar bukaten biharko jo gelase, jaten azteko. Eskerrik asko, Maider, eta egia esan hor jarrituzun patatita horiek. Eta gio, brotxeta txori, otarrainzka eta txibillana, ezin hobia. Gurian jarraitzeko, behitu. Hau pixka gatxin dut, ez gehiagi erretzeko. Eta indeuna dare bai, olioa martxan jarri porroa pregitzeko. Hemen, alde batetik, ospinetako bat prestatuko deu. Hemen botako zu. Siapia, gatza eta olioa. Bale? Bitako batek hemen ospinetakoa prestatu behar du. Hemen goizu goiaratxo bate bai, siape hori hartu. Eta limoia erditen moztu eta erdian zukoakin nahiko izangoa, bale? Hau, siapia botatzeko eta gero pixka ligatzeko, bale? Ligatzeko hori hona izatea kilometroak ez da, Sandala izaten, Aurrenengo kuadrillakin atea eta... Bueno, hemen, zuk porro ingozu, bale? Oso, no? Baitu, nahazu txurinan hartuko zu, hau gordeko deu saldantzako, beste osertako, moztuela eta tira fin-fina moztuko ditugu irinetatik batean eta pregitzeko, bale? Bale. Venga, eta nik hemen ingoetena da, hau ja, kolore hartu igula, botako dituz bertalak koralak, botako ez bertara baitare ardua, eta murrizten danean bexamelak inaztuko dugu. Eta hau, botatzeten nian, ikusi eurra eman diotela sartaiai, zatik ardua otar deu eta murriztu inbiar du. Orduan, hau, botatzen dut horrela, eta hau ingo azkar-azkar, Ardua murrizten dan bitartian, ingo zaigu, korala prestatu, bale. Baina, tirak horrela nahi duzu? Bai. Nahazu erditik moztu luzekiak ez izateko, erditik moztu eta gero tiratxoak prestatu, bai. Bueno, eta bikote, indezuena mantal aurrekoa,
ibilian, bueltan. Hori da, bueno, lehen esan dezun bezala, bueltan datorrerako Lazkaora, ez da? Hoi da. Bai, azkenean, logo eta leloa egin zen pixkat, talde handi bat sortu genuen pixkat ideiak eta botatzeko. Bai. Eta bertan atea zen iditatik, onera iritsi ginen. Eta azkenean, hori, ibilian, buelta, zuk esan duzun bezala, 50 edizio ibili da, ibilian, eta berriro Lazkaora bueltatu da. Eta gero irudia ere, hortik edator ere. Azkenean, fijatzen baldin mazate, 5 eta 0 badakago hemen, 50. Bai, 50, baina 5 eta utza, bai. Eta ibilian bueltare, eta hortik ere 50 zenbakia edatatzen da, orduan pixkat, esan nahi hori dauka logoak eta Zen ibilida hori prestatzen edo? Guraso talde bat, irakasle talde bat hor batzorde iraunkorra edo deitzen diomola izen potoloa doke, baina azkenen guraso eta irakasle talde bada pixka batzordetan da parte hartzen duna. Eta lenda biziko talde ura, pixkat izan zen ideia zaparra da hori, eta egia da topaketa bat ere genula, ideia batzu jasotzeko, eta hortik ere hartu zila zenbait ideia, eta gero talde hori izan zen pixkat ideia guzti forma eman ziena. Hori da. Bueno, ondo. Egia esan nolako gauzak prestatzea ematen dira egun bateko festa badala, baina zenbat lan da honen atzetik ez da? Zenbat egun, zenbat gauza hori dena prestatzeko, ez da? Bai, azkenan, lehen esan dugun bezala, azkenan batzorde asko daude eta bakoitza bere lana. Bai, eta hori, gastronomiakoak, arropanak, gero tombola bat ere ongo da, ikuskizunetako batzordea, poliki dena aurrea eramaten. Tombolako aldiat junarea, ni, que bien, que guay, que te llevas la mountain bike. Bai, gomidatuta. Y un perrito piloto para el chaval de la moto. Gomidatuta zaude, izu, lanea etorri. Gainera, Goierrin eta Gipuzkoan eta gauza asko eskatu ditugu tombolarako, eta joe. Etzi izango du, lehenengo tombola Lazkaoko festetan. Egon alda motorra para el chaval de la moto. Motorri ez da, Euro baten truke, premio potenta, kalituzura musika, izu. Gomidatuare etortzeko eta laneko prestere. Eskerrak eman baita ere. Eskerrak eman baita ere, horre azkenen bai Goierri eta bai Gipuzkoa mailan, zenbait komertzio, enpresa, denda, sekulako laguntza izan dalako, eta musutruk gauza asko eman zaizkigulako, espero baino gehiago, eta alde hortatik eskerrak eman guzti hori beta. Ondo. Bueno, hementxe, itzen da, guain bat ja gure historia bukatzen nahi gehala, Montaia inbiar dugu, behitu hemen. Beiratxoa garreko dugu hemen, garbi de gaula. Behitu haure kroketa batzuk iteko, zer gauza iteko, errein diu hemen, O lasaña bat botatzeko. Hau, ingo deuna da, beiratxoa garri bertan, hau erdin. Horrela, Geo, goiara bat hartu, eta bexamela beldurri gabe. Ai, ama, gauza erra. Tigriak bezala, izango balia bezala, muskulu egin indakoa, baina beiratxoak ininda. Eta hola ingoitut laurak ondo, txukun. Eta hemen haure bero dakaula, kurruskari gelditzeko, ingo deuna da, baitu. Horetara bota, eta prejitu. Gehiek iztia bota behar, bezala ez dira inundo prejitzen, Botatzen dugu lapiskat, vuelta eta vuelta, eta gero ateite ditugu bertara. Eta gero hori ondo gelditu da, ezta? Itxuraz, bai? Itxuraz, bai, eta zaporez gehiago. Bueno, eta, nun aldia lotu adibidez mantala aurreko hauek edo merchandisina beti oteala eskuragarri? Mantala aurreko hauek esklusiban dauzko momentuz ez daude salgai. Vale. Eta bai, festetan eta taberna launduko duten entzako egin ditugu. Baina merchandising entzako bai, enparantza izeneko denda bat jarri dugu Lazkaun bertan. Vale. Eta gero postu kalea atatzen dugu, Lazkaun edozein ekintza dukun aldiro. Orduan, Lazkaun zerbait daula entzute balima ez, han urruti ez da ibiliko erropako taldea. Ze gauza topatuko ditugu merchandisina, ze da, eta kitor beti izaten dira... Kamisetak, sudaderak, xirak ere bai atera die, txalekok ere atera ditu aurten, horiek ja... Prakak ere, txandal prakak, amaiak. Hoi neguko kolekzioa pixkat aldatuta, hoi. Egia esan, eta hor neguko kolekzio bat izan genuen, oain gehiago udaberriko heltzen ari geha. Eta udari behi da, pixkat kamisetak eta sudaderak. Betiko txapela Euskal Herrikoa hor kilometrotako txapel hori beti hote alda salgai, hori? Mira, hori dugu egin justo. Gauza zuitu hori justo ez. Esatezu, zen mitikoa dan txapel hori, ikuste zuen digan, arotzen bat horrekin jarrita,
Esate, ahi, ama, ahi. Bai, bien egia Zenbat urte egiko izkitxapela horrek? arropan eta oso ondo funtzionatzea dela, porque azkenean diseinu desberdinak egin dira, hau era 10 kilometrotakoa da, eta koloreak eta berak esan bezala, 3 kolekzio on dira, bai? Hasieran atea genuna, duela gutxi atea genuna, eta orain udarari begira aterako duguna. Orduan azkenan horrek ere, eta gero oso polita da, azkenan lazkaotar guztiak, bai ikastolan, bai herrian zehar, gure kamiseta, jertxe eta egola ibiltzea, oso ondo. Eta bueno, esan dugun mantalak esklusiboak diela, baina zuretzako ere bat ekarri dugu. Hombre, zukal herrian esklusiboa da. Ez ginen zu mantala areatuko. Ze ona, a ver. Bueno, bat ekarri dugu, bai, azkenan esklusiboa, baina zuk ere bat izateko. Oso ona. A ver, jarriko jo. Zuretzako. Ez. Bioki berren, hau ateako dit. Hemen txikatela. Eta, por cierto, kamiseta balakagu ere hola marraduna. Bai. Igual ere ekarri berko dizugu. Bai, Hola marra eta hemen etiketa. Ondo, eosiko jure bai, eosiko jure bai, Hombre. Azio zero sin behar data, Vale, hau, na? Elegante. Venga, guain hola ekipokoak emate jau, Bai. Ondo. Hagola xe. Eta, hagola. Nola itezio, beti bat. Hola, perfecto. Bi, eta txak, gio, azkarratea berba kopirik ez ukitzeko. Bueno, ikusi zu hemen, Beiratxok, listo azkau. Gainerretzea sartuko ditugu, eskerrik asko benetan, Ona. Hemen inbiar duna, hau ekarri zu, zatik olio perexi bat bai prestatuko duna. Hemen oso erraziten dago, Beitu. Gatza potolo pixka jarti dugu hemen, azpin. Eta, ingo duguna da, perexila, bat eta, hau. Vale. Honi, ostokatea eta bertara bota, bale? Eta ostoiek txikitu gatza potolo pixkatekin eta gero olio botatzen jute geha. Hoi, ligatu inbiarretuta pixkat. Bueno, hau nahiko bideratuta gau, porru hau ere perejetuko ditut, ja hemen daudela. Eta, zuek hori olio perexik egin bilen arten. Hau, botako dugu, sakarrontzira hemen organikoa. Eta beste hau, nebera nolako dugu. Zenik ez daka nebera nola limoi erdi bat hor, bastar baten botata, Ja, tombolan ere nebera badakau. Tombolan ere bai, limoi erdi bai. Ez, nebera. Batzen dut tokatu nebera bat. Nebera, benetan? Benetan? Limoi erdi batekin barruan, Igual, pentsatuko dugu. Bueno, eta zuek, oloitzapen nibaldak azu zuen lehendabiziko kilometroak noiz izan zian da nuan juntzinaten ose herritan edo. Bira, ni oihartzun goatzen naiz, bere egia da nire lehengusuak nafartarak dira, Bai. eta Lizarrako ikastolan eta San Fermin ikastolan egin dute. Eta nik Nafarroinez oroitzapen gehiago ditu, baina nola kilometroa gola gaztetan nik uste oihartzungo izan zela lehena. Horra adibidez, esan dugun bezala, pixkat, beti izaten duguna da, ondo pasa eta ez pasa, zeatik bai kilometro beti izate zela, jode. 12, 13, 14 urte, 15, lehendabiziko parranda launekin, eta hori ere bai, kudeatu inbiar da pixat ez da, Bueno, eredu berrikin pixkatoi bilatu zen, ez? Horri aldaketa bat ematea, eta esan lortu dala pentsatzen dugu. Azkeneko urtetan jaiak beste dimentsioa kaso txikigo bat hartu do, baina aldi beren, pixkat, iesin do pixkat zentzu hortatik, ez? Euskaldunakoa dugu jaia jana eta edanakin lotzeko itxura hori, eta horri uko itea ezinezkoa da, baina batzuk esan ez duen zela pasadaiek ondo, pasagabe baita ere. Ondo pasa, baina ez pasa, ez da, esan dagoa. Hori da. Oso ondo. Bueno, hemen, porru azkau, oire bai, zemuz daun hor, guantxe, gainerretzeko, epa launa, gau intzaiguta. Hau gainerretzea sartzen daunia beti begila gainen euki berdegu, Txura erra. Gauza errakin ditugun gaurkoan, bai. Ai, ama. Bueno, eta jende hemen digan, a ber, zoze berra alda, o launtzan bat berra alda, o bultzatzeko bakarrikan bertara juteko animatu behintza jendiai. Bueno, alde batetik hor beharko duguna da, lehen aipatu dugu ez, 1.100 pertsona, azkenen egun hortan bertan eskua botatzeko, eta hortarako deialdi berezi bat ingo dugu. Eta gero bestetik, beste jende mordo bat jaiaz disfrutatzea etortzeko baita ere. Azkenen lanea bakarrik ezin da etorri. Jaia disfrutatzeko da, eta lanea etortzen horiek ere bere tartetxo bat hartu behar dute jaiaz gozatzeko, eta hori da pixka gure deia. Bai ez, juteian 1.000 horiek goizetik gauea baiziketan tarte bat egin gozatzeko eta tarte bat eskuba botatzeko, ez da? Bai, azkenean pertsonako pur hori gero turno kantolatuko da, eta denek izango dugu ere gozatzeko momentua. Eta gero mundu guztiari hori gonbitea egin, lazkara etorri, urriak lau, eta gurekin ondo pasatzera, guk kantolatuko dugun jai hori gurekin partatzea. Ze ona. Bueno, eta hori urrian.
kilometroak. Baina bihar bertan ja... Home, bihar nahi duen guztiak ere Lazkaora hurbiltzea, egun osoan egongo delako ekimen pila bat, orduan gonbidata. Bai, batez ere goizeko bideoklipan aurkezpen hori, ilusio berezi jarri dioguna, eta, Lazkaoko plaza betetzen deun, hori ikusteko denon artean. Seguru baiet. Bueno, launak, eta esan dakoa, bertara hurbildu, ondo pasa, eta ez pasa, ez da? Hoxe. Goxatu, eta xoxa batzuk gutzi hemen... Hori, importante. Gure ikastolei laguntzeko. Hemen txe, pesilikutuakin, bukatzen dugu gure gaurko saioa. Earra indiu biratxua, Eskerrik asko, Jon. Mi esker zuri. Eskerrik asko, Xeber. Eta zuire bai horretatik. Gero arte lagunak.